zalen, ta zenbat kontu atzean, oztopoen aurren kementzu, osasun zalen antzean, zarri oroitzen garzutaz, txarangekin gozatzean, eta irri egiten dugu, siete zutaz oroitzean, zure indarra sentitzen baita, taupadaka bihotzean, trompeta hotz batek unkitzen, gailunune bakoitzean, gailunune bakoitzean.
Detaile xume eta txiki bat egin nahi izan digu zieten lagunen partez. Berakin urte askoan eta urte asko ondoan pasatu ditun moneok emanen dio denon partez gure detailetxoa Arantxari.